Neu Inigo naiz, informatikako goi mailako ikaslie, eta nire Erasmuseko esperientziatik enitzin bernaket. Esperientzi polite eta aberasgarri iruditzen zait. Azkeni zentro askotako ikasliken juntatzea, harreman desante kantatzen. Italia eta Praga neu nintzen. Pragako 3 hilabeteko egonaldia izan zen. FZ izeneko enpresa batean nintzen lanien. Neu Erasmusa nintzen lehenengo aldien erdimailako ikasle bat nintzen. Eta Republika Txekan gertatzen da, goi maila eta erdi maila ez di existitzen, bertan batxillerra eta direktamente unibertsitatezkezu. Beraz, nire kurrikulume ikustakoen 18 years old IT technician, ez nintzen oso esperoko zeden, eta desenteko enpresa potenti sartu nintzen, azkenien ez da Inglaterra edo Estados Unidos jongo baldin mazina bezalaxek bertako hendike ingles itziteula. Azkenien zuez atzerrira eta bertan dago jendie zure ama hizkuntza ez duena partekatzen, bertakuek igual txekos o polakos itzitiak ebe, eta zeuk zure ama hizkuntzak ez du euskerian, eta gero azkenin, bilen artien inglesa erabilita komunikau alizetin hori, esperientzi ederra da. Azkenin zeurire goen bat izu, peio tiratzeko lako esperientzien beukitza.